Zer? Usaina dago. Ze usain? Ez dakit, arraroa da. Nik ez dut usaintzen. Bai, hemen usaina dago. Baina esan nolakoa da? Apur bat ustela. Puzkerra bota duzu. Aizu. Eta zuk? Nik zer? Zuk bota duzu? Nik, baizera. Ba ez dakit, baina hemen usaina dago. Tira, bazkalduko dugu? Bai, Gaur etxetik ekarri dut. guazen ba. Hori da usaina. Zer? Nire bazkaria? Zer ekarri duzu? Ba, brokolia. Hori da, puzker usaina. Iker, ez izan umea? Ba,